Askotan aipatu izan dudet, bizitza honetan batzutan irabazi, beste batzutan galdu, baina beti ere ikasi egin behar dela. Gauza guztietatik ikasi egin behar da. Eta askotan egin dugu pandemia honen erdian, galdera hau, zer ikasi dugu? Gauza asko ikasi ditugu, noski, alor sozialean, alor ekonomikoan, alor instituzionalean, baina baita ere gauza bat ikasi dugu. Eta argi eta garbi ikasi dugu baita ere. Estatu bat ez bazera, beste batzuk hartzen dute zuk hartu beharreko erabakiak. Eta gehienetan ez dira gure aldekoak. Hori ere ikasi dugu pandemia honetan. Askotan esaten ziguten independentismoak ez zuela zentzurik garaio hauetan. Eta orain, globalizazioaren krisia erdigunean jarri denean, virus batek dana hankaz gora jarri duen momentuan, zer ikasi dugu zentzu horretan autogobernuaren inguruan? Estatu bat behar dela, burujabetza behar dela. Burujabetzarik gabe guk ez ditugu erabakiak hartzen, eta beste batzuk hartzen dituzte erabakiak gure partetik. Baita ere zer dutan atera behar geran, gure muga zeintzuk diren, nora jun gaitezken ero ez. Hori da gaur nola baita ere transmititu nahi dudan erreflexioa. Zene, eta azken finean autogobernua eta burujabetza gauza oso simplea da. Nork, non eta zer erabakitzen du. Eta guk, Euskal Herria Bildutik, dena erabaki nahi dugu, dena erabaki nahi dugu Euskal Herrian, eta denen artean erabaki nahi dugu. Politika guztiak, politika publiko guztiak, ekonomikoak, hezkuntza sistema, arrakala soziala, guzti horri buruz erabaki nahi dugu. Eta zentzu horretan uste dugu autogobernuak baduela momentu honetan, eta burujabetzak eztabaidaren erdigunean jartzeko behar bat. Hauteskundeak egongo dira Gipuzkoa, Bizkaia eta Araban, baina hauteskundeak egongo dira baita ere Lapurdi, Baxenafarroa eta Xiberuan, eta autogobernua egongo da herrian. Lapurdi, Baxenafarroa eta Xiberuan instituzionalizazioa jokoan dagolako. Eta hemen, beste gauza askoren artean, burujabetzaren auzia ere erdian dagolako. Beraz, hori ikasi dugu. Eta horren inguruan gaur erreflexio bat egin nahi dugu. Dena hemen erabaki nahi baldin badugu, hemen burujabeak izan behar gera. Atzo ikusi genuen Urkullu lehendakaria adierazpen batzutan esanez, berriz ere legislatura berri honetan estatus berri bati buruzko eztabaida egin behar dela. Zenbat aldiz egin dugu eztabaida hau? Urkullu lehendakariak 2012an aurkeztu zuenean bere burua esan zuen 2015an konsulta bat egongo zela, eta ez du hitza bete. Pasaden legislaturan akordio bat egin genuen Eusko Alderdi Jeltzalea eta Etxe Bilduren artean burujabetza berreskuratzeko, eskubide soziala berreskuratzeko, beste harreman mota bat eraikitzeko estatua eta Euskal Herriaren artean. Eta akordioari muzin egin eta beste batzurekin egin zuten rebajan oinarritutako eta murrizketetan oinarritutako akordio bat. Gure eskubidei uko egin eta transversalitatearen izenean Euskaldunen eta Euskal Herriaren eskubideak murriztu. Hori egin zuten. Eta orain berriz ere esaten digute, berriz ere eztabaidatu behar dugula, eta berriz ere estatus berri bat behar dugula. Hori ez da EH Bilduri egiten zaion hile hartze bat. Hori Euskal Herriari eta kasu honetan hiru probintziei egiten zaion iruzur bat da. Iruzurra eta hile hartze bat. Horregatik esaten dugu, Urkullu jaunak gauza askotan ez duela hitza, eta ez duela hitza betetzen, baina kasu honetan aski frogatua dago, ez dela hitzezkoa. Urkulluk ez ditu bere hitzak betetzen.